desberdinek osatzen dute jaio izan garen mundu hau. Bertan, badira jatorri eta ohitura desberdinez osaturiko izari, gizadi eta gizarteak. Okerrena, hitzaretan bizirik irauten dutenek euren onera idazten dutela gertatutakoa. Eta gainontzekoa, lurperatutako istorioak dira. Gizadiak gizartean zuzenki eragiten du, eta horren erakusgarri dira malko, ezintasun eta garrasiak. Askotan, arazoei aurre egin beharrean, errazagoa da ikusi nahi ez duguna zutik begira geratzea. Zendutako garunen parera.
bestial zendutako garunak. Zendutako garunak, txatxamion zaiak,
「
Gracias, Emiliano, placer más. Venga. Yay! Opa, venga. Rumahkan, punya musik dulu. Aula. Sudik, Begina.
ya, Mercedes. Círculo, puta. Venga. En eso disparáis tu Mercedes. Venga, venga, ¿quién haga? ¡Háganlo todos!